zune bezala hasi nintzanean abestiak sortzen izan zen, nahi nolako zerbait egin, zerbait sortu, kontestu aldetikan zunen bakarrik kokatu ahal nuna. Sortzeko behar ditutela gauzak, benetako gauzak. Zerbait reala, gero nik bai hori abeste tenia sentitzeko nelia dela. Ja, ni joan ez urte desente mundutan ezagutzen ditutela eta bazkitela nola ez dituten nahi gauzak, eta gero eta gehiago nintzela disfrutatzen. Zune, hitz leun bat, baina ez geldoa. Barrutik datorren mugimendu baten soinua. Plazetan bizitako egunak, nonbaiten sortutako memoriak eta dantza egitean blai geratu zaizkigun kamisetak. Trikitrisaren soinuaz ezin gelditu. Trikitrisa berri bat, hori bai. Zure musika indartsua da, denbora askori begira egindako aldarri bat. Zure musika gorputzetik pasatzen da, memoria ukigarri bihurtuz. Pasodoble baten erritmoan, Lasturgo plazako dantza batek zerbait bizia dakarrenean, edo kantauri itsaso batek amain ematera gonbidatzen gaituenean. Abarkakoinetan, txintxinotxak patriketan eta arnasa luzeko historia kantuan. Gaur Josune Akiristain da gurekin. Josune, ongi etorri berriro. Bueno, zure trikitrisak berriro lagundu gaitu aurten, gura bere bideanera ekarri diguzun txitxarro abestiarekin, motorrak berotzen. Zelan zatoz aurtengo ekitaldira? Gogotxu hori xasan akzio pixkate emateko gogozen bekei eta ritmo pixkat jartzea. Bai, ez da, indarra jartzera horrez. Proiektu berri bat abiatzen duen edozein musikarirentzat, Josune, zer suposatzen du horrelako holtza baten defendatzeak lan bat? Gisa proiektu berri badala zune, baino ja urte luzet. Proiektu berri bat? Bai. Atzetik natorren, mundu hau eza berri xan eretzat, eta gogotxu ez, ura bere bidean badalako niretzat, faltatu ezin danzita tezela ez, urteko kanpanadak, ura bere bidean, urrian, 3. astean, oiterrez bana ura bere bidean, eta ezakit, gogotxu. Oihartzuna suposatzen du gerora zuen lanaren oihartzun apur bat eukitea, ez? Igarri duzu erso zer, ez dakiteltzen da la jende gehiagora, edo? Bai, batez ere ikustetetena da kantua beste modu baten ulertzea, ez? Eta kantua igual beste publiko bate zabaltzea. Igual hor ura bere bidean dijoan jendea ezan nire kontzertu batera zoirik etorriko ordan, horrek bai egixasan laguntzen dula. Zabaltzen dute etxo bat, ez da? Vale. Sartu ingo gara purka-purka letran, bale? Paso doble bat Lasturgo plazan dio txitxarrok. Zein izan da bakarkako ibilbidea astea barkatu bultzatu zaituen paso doblea hori? Egixasan beti nahi izan dut, beti sortzen ditut abestiak egia batetik, ez? Eta zune bezala hasi nintzanean abestiak sortzen izan zen, nahi nolako zerbait egin, zerbait sortu, igual kontestu aldetikan zunen bakarrik kokatu ahal nuna. Eta egitikan sortu nitu nirengo abestiak, ez? Trikitixa tekno nire bi munduak, Lasturkoa naiz, baina txitxarro hori hor gertu daukat. Orduan, pixkat bi mundu horiek elkartu eta hori egiatik sortu zen, eta poliki jo naiz zunei forma ematen, baina Eta orduan zer da zuretzat txitxarro? Txitxarro, niretzat pixkat utopia, ez? Ez da inoiz zabali, sartzen, ez naiz joan txitxarrora, ja itxita zegoen ni parrandako garaiak parrandan hasi nintzanean. Eta orduan, pixkat bai ikustaitu utopia bezala edo Itziarren bizi naiz, eta askotan pasatzen naiz zertatik, eta Itziarko gazteok jaso dugu erentzia, txitxarroan erentzia, bai musikalki, eta bai ez, idea hori de txitxarroa, eta nire gurasoak zenbat dikot, ezaguteko lor, eta txikitan ere ikusten hor mugimendua, baina utopia bat ezela. Oso ondo, gale. Urte asko daramatzazu musikan, herri askoren jaiak animatzen, holtzandiak zapaltzen ere bai. Txitxarro irekita egongo bazan, galdetzen duzu ez, Itziarreko diskoteka hura, gogora ekartzen diguzu, zure abesti honekin.
Zer leku izan dira beti irekita egon direnak zuretzat, Josune? Leku fisiko edo metaforiko, zure karreran? Bai. Aiz, Lasturko plaza beti onda. Irekita niretzat, pixkat simboloa, niretzat pixkat tradizioa, trikitixa, Lastur inguruan erabaki nun trikitixa ikasi nahi nula, eta pixkat Lasturrek bai emateit refugioa dezela ez, nire hasierak gogora ez zaitun leku bat, eta beti egongo dana hor. Bueno, gero gisa esan baitare holtzak badian ere lekua, ja, bizi hori ez, kontzertu bat, ja, bi aste nijoa kontzertu, bueno, aste bete nijoa kontzerturik eman gabe, eta ja nagoia lan bateak zain, kontzertu daukatelako, eta, bai, bueno, fiskat, segun momentuak galde baitare. Eta baten sentitu duzu itxita baina barrutik beharrezkoa duzun leku bat? Oraindik zapaldoz duzuna? Bai, asko. Buruan badazkat ideak egin nahi duten musika estiloa, egin nahi duten idea batzuk, nola nahiko nun, nolako abestiren bat nahiko nun sortu, edo nola nahiko nun bideoklip bat egin, edo dia ideak, orain ikan ez ditutenak egin, baina... Badazkazu, zure zerranatxo propioare badaukazu. Vale, zapi bat buruan, abarka koinetan, dino kantak, zein puntutan bihurtu da tradizioa eta elektronika zure estilo osagarri hori? Nola egiten duzu iragana eta oraina abesti batean josteko? Bezakit. Osea, aterpetzen betzen. Ez da formularik, ez da? Osea, egia, kanpotik igual ematen dula apropos egindako zerbait, en plan, kriston pentsauta, baino ez, osea, esken ere kasuan oso naturala da. Larunbatera joten nintzen nire osabakin Lasturko plazara ikustea despedida de soltero hor zotela botatzen zuten, eta larunbatera joten nintzen, eta paso doblea bakarrik entzuten ditun garailitan, ez, txikitan. Eta aldiz, itziarko festetan, txitxarron ere intziaz, hor zentroa ditze egun gaztetxean, beti egon izan da teknoa. Nien teknoa, la gogorai. Zordun, bueno, pues, niretzat normala da. Bi bideoi edazkat, ez, eta pues, elkartu ditut. Agia da, kanpotik ez dala oso natural esango nuke ikusten. Osea, elkartze hori, eta ez nahi zai ez zer asmatzen, osatzeit iruditzen ere inventatzen nahi nahi zerbait. Baina bai, egia produktorean gara jo nintzanean eta esan nioenean behira, nahi egin hau eta hau. Esan nahi ditut melodia hau dakat, eta nahi melodia hau izatea, hori, sonatzea pixkatola tradizional, baina nahi dut baita ere, txitxarroko elektronikako bombori izatea, baina aldi berian, kupelako abesti batek eukozun bajo sekuentzia, tan, tardun, pues, eta eraketzen izkion abestiak, referentziak, Madrilekoa, bera, produktorea, eta esan zean, seguro que quieres hablar ez dani? Bai. Zeratik ez? Innovazioan ere da dos formula batzutan, Eta zorrela sortu zen. Eta funtzionatu du? Trikitrisari ere eman diozu beste ikutu bat, eta argi dago belaunaldiak eta estatzen dituela, ez? Oso, ondo. Txintxinotxak patriketan, dino ere letrak, zer da zuk, Josune, beti patrikan daramazun soinua, abestia, taldea, zerbait beti eramaten duzuna, zer inspiratzen zait? Zerk? Ez dakit, abesti oso momentu azkat, ez naiz estilo batekin nola, ez dut elektronika bakarrik entzuten, edo trikitixa bakarrik entzuten, bola bat bazkat. Obsesionatzen nahi zenean abesti batekin aldeten zuen 30 marraldi segida, eta egon aste osoa, edo hilabete osoa, abesti horrekin. Ez dakit, momentua... Eta orain, momentu honetan, zer zabiltza ez dakit entzuten asko? Jo, atzo voltatu nintzen, egon naiz 3-4 egun kanpoan pixka deskonektatzen, eta egon naiz Mark Knopfler entzutaren pilo bat. Tematuta hor. Bai. Bale, txake horrekin zatoz. Bai, lasai. Oso ondo. Motorra kotxe horia, aipatzen duzu ere, motorrak behar izaten dugu maiz, erabakiak hartzeko eta bidean aurrera jarraitzeko. Zeintzuk izan dira, Josune, zure bizitzako motor eta gidari? Ni, azteko.
Osea, Jo, gidaria ni saiatzen naiz izaten, Zeona. behintzat. Zeuna. Osea, ja, zutan ez naiz nahi telekuti juten, baina... Bueno, kontundente erantzun hori. Bai. Eta, bueno, motorrak gauza asko egin, segun ze zentzutan ez, lagunak, familia, batez ere familia, eta inguruko jendia. Holtzetan gabenea askotan hor gaude, eta gaude gure mundua, baina gero realitatera jeitsi behar nahi, eta hor gazkagu gure ingurua, bakoitza bere ingurua, eta eskerrak. Bai, ez da, eta babes leku horrek behar izaten dira, ez da? Ari zara prozesu honetaz disfrutatzen? Amain eman prozesu honetaz disfrutatzen? Bai, esango nuke, pixka sonako, un poco viejo baino, egia da, ja, ni joan ez urte desente mundutan ezagutzen ditutela, eta bazkitela nola ez dituten nahi gauzak, eta gero eta gehiago nintzela disfrutatzen. Ze ondo. Gogoratzeko argazkiz bete zuen galeria. Ze irudi edo oroitzapen gordetzen duzuzuk zure musika galerian? Zure kontzertu, ez dakit, beren batena, zure momenturen batena karreran dinozuna, hau beti, gordeko dut nire galeria propioan. Zai, Julieta Benegasekin egon nintzaneko momentu hori politia izan zen. Eta... Ba, ez dakit. Eske momentu asko, bat aukeratzea... Zait, kontzertu puntualen bat, edo... Ez dakizu. Hori, guri kurizu egiten zaigu, ze askotan ez duzu gogoratzen, ez? Burura ez, baina gero justo elkarrizketa bukatuta, hau zan. Bai, eske, aukera matekotan, nola hainbeste gauza dauden, askotan nahi izateet, bera, eman hiru aukera, eta aukeratuko zut hori. Baina hainbeste hori zaila guitzat, gaina oso indegisa nahiz. Bueno, Julieta Benegasean momentu hori... Ez dala, momentu horrela topena, baina, bueno. Horietako bat, orduan. Venga, burua mugitu zuen bihotza atera arte, esaten du letrak ere. Noiz izaten duzu sormenaren indarra hain bortitz, Josune, non bihotza atera zaizun, dantzan bezala ia oharkabean? Ba... momentos estremotan. Osea, gisa da, sortzeko behar ditutela gauzak, benetako gauzak. Osea, gero, naiz eta sortzen duten guztia eta letra guztiak, ez izan realak, berdet zerbait, benetan ikutzen ditena, edo pasa zaitena, edo zerbait reala, gero nik bai hori abestetenia sentitzeko nehiria dela. Vale, oza, behar duzu hori txute, eta egon momentua da. Abesti asko sortu ditutela oso gaizkin momentuan, edo abesti asko sortu ditutela lagunekin jun oporrak jasatzera, eta bueltan anekdotazeta, eta edo oso pozin agonean, edo oso estresatutan agonean, baina bai, egon behar naizela pixkat limiteetan. Osa, zu klasaitasuna ez dara zu ondo konposatzeko. Konposatzeko eman da izen. Ez kagoiatzen da, jartzen nahi sofan, lasai baldin marago, eta behar bitut estimulu. Beste estimulu batzuk. Ondo. Venga, beraino makurtu lurra miaskatu arte, arira doa gainera. Maiz jaitsi behar dugu igual izateko, bizitzan zein lanbidetan, lurra ikutu egan egin izateko, ez? Eta apaltasunera noa, ez? Beharrezkoa izaten da apaltasuna musikan jarduteko, edo uste duzu ezetz? Behar dugula, ez dakit, behar duzuela horrelako, ez dakit, kapsula bat sortu, eta esan pertsonaia batekin joan behar dute donora, hori minek ez jasotzeko. Nik uste biak aldia da egin. Vale. Nik ikasi dut, orain zunerekin hain naiz gehiago jartzen mozorro hori edo. Ez dara mozorro, baina ni segurago sentitzen naiz aldatzen detenean erropa kontzertutan, eta jartzen detenean nire outfita kontzertutako, esatet, zune, ez da jo zune, zea zune, eta kontzertu bat ematea zaz, nahi horrek laguntzeit mentalizatzen jendean aurrean egoteko, egoteko ja energiakin, adrenalina puntu horrekin, eta nik usteet nire kasua mentzat beharrezkoa dela, ze zune naiz, egotza gainera egotzen naiz zenean. Josune izaten jarraitzen dut, baina, barantzan jarrita kontzertun gainean zune irabazteu. Eta alderantziz, ja holtzetatik geizten naiz zenean, ja gehiago naiz lagunekin, Josune,
irutzait gaur egun uste degula denok sare sozialen bitartez eta hala, ezagutzen gaituztela pila bat, benetan egia esan pertsonaia ezagutzen da gehiago, esango nuke, pertsona baino. Eta ez dut esan nahi bat hobea dela bestea baino baizik, niri egoera batzutan ateratzen zaitela izatea asume eta ostatzutan esune. Eta dala nire defenditzeko, nire burua defenditzeko modu bat. Berez oso lotxatian ez. Orduan, sesu maten, baino, sorry, orduan niretzat laguntzen di. Claro, ez da, pila pertsonen horrean, batean esposatu egiten zara hor, inozu jo. Maskara bat jartzea batzutan ez dela txarra, ez? Bai, hori da, baino, kontziente izan da, eta galdera era itzulita, lurankak lurrian baita. Naiz eta maskara jarri pertsonak izaten jarretze dut, jo zunek izaten jarretzen eta zunek ez dit impunitate ematen edo zer egiteko, edo zer esateko, edo azkenean ontza gainean eredu bat naiz. Jarraitu kultuna edo ez, baino azkenean jende aurrean nago eta responsabilidade. Haundia da, hombre haundia dela, bai. Bale, dinozu ere altxa, airea. Zer da zune holtzara igotzera altxatzen zaituena? Nire musika. Motxean. Jazta, bai, listo. Batzutan ez da gehiago ripea. Bai, eta askotan, eta beti ez naiz igotzen orkestan pozik, eta... Komentatu duguren, ez da? Edo sukarrarekin, bapatea, ez da? Bai, bueno, baina lehengo bultza ari da bestiak, eta baita ere feedbacka, publikoak feedbacka. Egia da, pixkaten engantzatzen dit, nahi horrek. Ez da, hartu eman horrek. Ze zuretzat, Josune, zer da musika? Zer suposatzen du musika zure bizitzan? Bazakit, batzutan jorga, bestatu da lana, bestatutan, eske, beti izate da, eta mila galdera handi, bizi naiz, oain bertan musikatik bizi naiz, zorta, de lanbidea, baina, bueno, ozioa baita. Bai, denbora pasa, hori, oso, no. Amaitzeko, Josune, bide luzea iragartzen diogu, zuneri, desio ere, bai. Bide hori zeharkatzeko amain ematen duzun bitartean, bada zerbait eskatuko zeniokena etorkizunari? Lasai bizitzea. Osa, gero eta gehiago iniz baloren zen, lasai bizitzea ze garrantzitsua da, ze inoz orduria naiz, eta behar izate dut momentuak lasai, jeisteko pixkate... Arnazteko. Bai, musikan mundu honen zurrun bilion da, porque dena oso azkar dihoa, sare sozialako oso azkar dihoaz, eta nahi ez nahi sartzen naiz mundu, osea, zurrun bilo horretan, eta dinamika horietan, batzutan, ez zindianak saiestu. Orduan, badakit hori egongo dela, zer ez naiz ni izango, guaindik ez naiz gai ikusten hori dena gelditzeko. Bai. Nahiko nuke bizitzan beste bide paralelo bat lasai auki. Aber nortzen dut. Formula topatzen baduzu mesedez, ekarri beste baten ze eskertuko dugu. Bale, amaiera moduan, testutxo bat, bai? Zapi bat buruan, abarka koinetan, txintxinotxak patriketan, eta plaza batean hasitako mugimendu bat, dantza bihurtzen den astindua. Zune momentuak esamiltzeko tresna da, pasadizoak ez galtzeko bide, eta belaunaldi baten argazki bizia iez kortatzeko autu bat. Azken akordeekin airea gelditu, arnasa baretu, eta guztiak amain ematen du bat batean. Zune tradizioz jositako musika berria, ezberdina. Trikitrisa baten formak asmatzeko moduak ekarri dizkigu holtzara, eta gu, bazin posago gaude. Mila esker beste behin, zure lana ura bere bideanen elkarbanatu nahi izanagatik, Josune, eta udazken arte. Zuei, eskerrik asko.